Kaixo, Gabon. Leire Larrañagak bota diten korroska iritsi zait, eta hemen nire erantzuna. Zemuz moldatzen zea ziberpoteoan, WhatsApp, Zoom ta hostiekin gaizki endredoan, ordenadoreakin nabil boxeoan, naiz eta ez den falta zerbeza ahoan, obe apatxetikan krakea paseoan, obe apatxetikan krakea paseoan. Eta nik nire korroska nire anaiari botako diot, Joanes Jakari. Afari batzun aitzakian ezkutuan entrenatzen ibiltze omen da, eta demostra dezala. Komuna omen dezu, dizdiraz betea. Gora bihotzak, gora Lorentxu.